Baina problema da, 2018an, jakintzutela Bristolarrek, 2015 arte, haitu ziela pagatzen, 182 urte lehenago, esklabuak libre uztiaren truke gobernuak hartutako zor publikoaren interesak. Estatua bat bota ez dakit dan momentuntan gehiena larritasun handien ematen diena. Da, gure iraganaren parte bat, eta ez dugu replanteatu ere egiten, militarrak ez dira dedikatzen letxu galdatzea, ni dakitala, eta militar koloniala gutxiago. Horiek dedikatzen dira buru antzatzen dutenei, lepoa moztera. Orduan, hor badaukagula euskaldunok ere gure iragana revisatu dira.